Miren eta Maili, bikotea zaizte. Zu Miren, lanerat gakiza egun guziz, eta zu Maili aldiz, 10 urte eramaki dituzu tesia idazten. 3 bertsu 8ko txipian Miren hasita. Ni goizero lanera, autoa hartuta, zu hor gelditzen zara, gelan gotortuta. Naiz diozunagatik ez den zure kulpa, noiz arte egonen zira, anestesiatuta. Naiz idazteko dutan, aski borondate, ez dut deus atxemaiten, bilejoz aparte, anestesiatzean, ez da ene kalte, egon naiz inspirazioa etortzen den arte. Tesi horren aitzakia, ederra duzuzuk, horrela etxean ere, alferzira arrunt, idatzi eta idatzi, tesia horren truk, ondorioak nik neuk aterako ditu. Ondorioak atera, zure oparia, izaiten baita beti dugun lansaria, baina etzazu ejan dabien aldia, ez duzula preziatzen ene afaria. Afari hori aski, maitea dut kasu, baina astean behin egiten didazu. Emaitzak ukateko gomendio bat oizu, 8 orduz lanitea probatu ezazu. Probatu nahiko nuke, ezin dut horrela, tesia idaztea, zaila den bezala. Jakintzazu bizitza, honeta epela, baina zu soportatzea, lan gogo